Gaur akitu de gure kontrako epaiketa. Aste luze unten bizitu dugunek berretsi du Espainiako justiziek historian barna herritarrak zapaltzeko izan duen erabilera gaur egunean ere mantentzen dela. Inoiz abiatu beharretzuen epaiketa untan zenbait bidegabekeria bizitutugu. Prozesuen barna, enpresa eta fiskaltza eskutik hartu ikusitugu. Herri mugimendu kriminalizatu nahian. Kusi dugu epailean irizpide partzial nabarmena. Behin ta berriz, ukatu da bete gure abokatuei epaiketara tegiazki gangaituen testu ingurua aurkezteko aukera. Hau da, ez dakute utzi erraten enpresak, diru publikotik 53 milioi euro lortzeko gure kriminalizazioa behar duela. Ta hortako, nahi eta nahi ez, talde kriminal jerarkiko tantolatu garela sinarestaraztea lortu nahi duela. Helburu hau betetzeko, enpresak eta fiskaltzak batinez, gezurretan oinarritutako kontakizun misogino, patriarkala eta klasista asmatu dute. Aurkeztu duten kontakizunean, sexuain araberako rolen banaketa dago. Non guk emakumea garen beldurgarria den taldeunen buru, eta gizonek inderkaria irabiltzera agintzen ditugun. Hoi dena, asmatutako taldeuntako parteiden itxurain araberako aurriritzekin. Antisistema, motxiladunek, rastadunek, direla nabarmenduz. Argi gelditu de, epaitu gaituztela garena ingetik, eta ez induguna ingetik. Eskualdun bezala, bigarren mailako herritarrak bagine bezala tratatuak izan gara ere. Nabarmen gelditu da, eskualdunen eskubideak ez direla bermatzen ez da interpretea dagonean ere. Interpretea itzulpen amaigabeak eginarazi dizkiote. Horretarako, beharrezkoak diren baldintzak bete gabe. Honek, gure testigantzen zaztasune kolokan patu du. Bertzalde, eskuaraz ulertzen ez dutenek edo itzultzaileak ez direnek guk errandakoain interpretazionek itea normalizatu da epaiketan barna. Haiek, eskuaraz jakitea gure ardura balitze bezala. Ez dakigu zein izanen den sentetzia, baina arras posible da talde kriminalain kondena ezartzea. 53 milioi eurorako bidea errazteko asmoz. Hala ere, epaiketan argi gelditu de horrek ez duela oinarri juridikoek, ez da frogetan ere. Beraz, kontakizun faltsua herritarrei eskatzen diegu, erabili behar izan dute ez dutelako bertzeik. Herritarrei eskatzen diegu adi egoteko sententzia argitaratzen denean. Une hortan, babesa beharrezko izanen baita. Epaiketatik haratago, azpimarratu nahi dugu, herri bezala eraman dugun borrokagatik ospatzeko ameka arrazoin ditugula. Bereziki garrantzitsua da, den lorpena izan da ikusaraztea herri mugimendua botereaz eta antolakuntzaz eta desobedientzia zibilaz lortu daitekela makroproiektu espekulatzailetako obra gelditzea. Lortu dugu karriketan zein epaitegietan enpresek orai arte izan duten impunitatea kolokan jartzea. Gehiengo soziala irabazi dugu, baita epaitegietan izan dugun hainbat auzi ere. Lortu dugu, baita ere, herri hau menpe atxiki nahi duten enpresek eta instituzioetan dituzten aliatuek guztia hemen herri duin bat dagola duen indar guztiekin bere etxa den lurra defendatzeko pres dena. Konturatu behar izan dire, ez dugule onartuko gure lurre, kultura eta hizkuntzain kontrako erasuak, eta hauen aitzinean herri bezala dugun autodefentsa eskubidea erabiltzeko pres gaudela. Borrokak merezi duela erakutsi dugu, eta atzendu gabe lortu dugu udaberri hontan ere Arosteiko lurberdia loratzen kustia. Nabarmendu nahi dugu borroka luzeunten garaipen handiena bidea bera izan dela. Herriz herri eman ditugun solasaldiak, kanpaldiak, manifestazioneak, bideoak, bizikleta martxak, bilerak, prentsaurrekoak, baita intugun aserre, negar, kantu eta dantzak ere. Guzien artean, Nafarroako landa eremuko herri bateko borroka, eskualerri mailako borroka bilakatzea lortu dugu. Hortaz, eskertu nahi dugu bideuntan karriken, etxean, buleguan, lanteian eta baserrien bidelagun izentugun herritar guziek. Bereziki asteunten zehar gu abesten egon zaten guziei. Zuek gabe hau ezinezkoa litzeke.
Azkenik oroitarazi nahi dugu, epaiketain akabera, fase baten akabaila eta bertze baten asmenta izan albada ere, Aroztiko ugepa bertan behitik gelditzen ez den bitartean, makroproiektu espekulatzaile hau garatzeko arriskue beri hortan segitzen duela. Eta unekin batera gure borrokak ere hola inen duela. Beraz, hemen edota eskualerrian ematen diren bertzen bat borroketan elkarkusiko dugulakoan, ez agurrik, ez adiorik. Gero arte baizik!